Alaiak beti erosten ditu kuaderno berriak txapelketa bat hasi aurretikan. Ez dakit ikusten dien, baina hemen daude Alaian truko guztiak, osea, esango ditun guztiak hemen daude. Nik momentu honetan salduko baldin manu kuaderno hau, ba, bertxokiden batek seguraski erosiko luke oso prezio alten, subastarako objeto ona litzateke. Hiru. Perfecto. Zidu, hasten. Hasten, bai, bai. Goizeko amarrek goizero duten nahiko arnaz zeremoni. Zeremoni, koloni, antxoni eta honi. Kristobal, goiarna. Ez dute ematen txokete bolimak, eh? Ez? Osea, zuriak lora metafora, gora pasillona. Lora emote erabileko. Eta zenekoak zoru, diogu, bizimodu, topasiatuko du. Beste bat? Beste rima bat ordu. Guztu nazo. Bai. Eta beste bat? Asko gu. Eta beste bat? Piskatxoru. Ez da gehiago. Bizkai gatzen dut, egon. Euskal Herriko. Xamoa bertxo eskola kide bezala nik uste dute, piskatela zutabe funtzioa betetzen duen pertsona horietariko bat, ba, taldia orekatzeko gaitasun bat daukana, nahiko berea dena eta aitortzen zaiona eta igual behai atxikitzen zaiona. Eta niretzako txapelketetan bada garrantzitsua xamoa egotea, ez da, holako nola baiteko txapelketaren mentalizaziorako pieza bat, edo beti iruditzen zait oso punteri ona daukala begiradan eta norabidean, orduan laguntzen dit pixkat, ni impulsioagoa naiz edo joan etorrika gehiago ibiltzen naiz, eta beak ba, trenbidea garbiago aukitzen du. Oinak beti apuntatzen ditu, besteok kantatzen dugunean, eta gero letra txiki-txikila eta atz azkarra dauzkanez, ba, bakarkako gadiz beti apuntatzen ditu, ba, lehenengo hitzetik azkeneko ora arte. Dulan biegun gazteak ginen. Jonekin hasteko bertso eskolan biltzen jungu, zortzi bat urte edo badara matzat. Osa oso analista ona da. Nahiko analisi zehatzak egiten dizkit, bai, osa, nire bertxokerai buruz bai, bai, nola kantatu txapelketan, ze doinu, ze bertso estilotan den luzikoagoa edo ez, edo testu gehiokin, edo gutxi jokin, edo... Ondo, nik uste, arraro kerian eta zea hor baino gehiago luzitxo ez dela gero. Arro keriana ona ez, ez dakit, gero, osea, jendik harrapatzen diken lehenengotik, osea, fina du, ja. Eta jendeak... Eta jendeak asko segitu alba. Mani izango da segurazki, itzordu baino bost hamar minutu berandu xuriztia, bat? Eta erretzei utzi zionetik palillo bat puskatzea mailan edo mikrofonoan edo mania horiek bestela bere buruakiko dakaino eskortasuna nahi baldin badu proba batin hori egiten du eta hori egitea jungo da bai edo bai beste iruditu egokia dela gaur bertso eskola honetan egun berdinak ez dira igualak eta jo, ez oso egoskorra da.